Arratzaldeo, Maria. Kaixo. Bueno, hemen gaude, Zeberion, eta etorri gara zure disko berria ezagutzea, Parentesiak. Gaur egun hemen bizi zara Zeberion, berez Balmaserakoa zera. Eta hemen Zeberion jaio eta sortu zen euskal musika egintzaren pertsonai importante bat ere, ez? Bai, hori da, hemen Zeberion jaio zen gure Maurizia Leiturriaga, nik uste euskal musikagintzaren ikur handi bat. Eta hoxe, hemen nahi baduzu ikusiko zu omenalditxo bat egin diote, hemengo frontoi baten. Beraz, bai. Bueno, behin galditu zioten Mauriziari, zagatik berak esaten zuen €1 haupa Maurizia jotzen zuen bitartean. Eta, bueno, antza, erantzuna izan zen, Leon eta Albokakin zebilela eta zintzun hitz egin. Eta inorketzuen ez animatzen, berak bere buru animatzen zuela, eta orduan berak haupa Maurizia esaten zuen. Bueno, oiu ofizial bat bihurtu behar dugula Euskal Herrian, haupa Maurizia oiua. Eta, bueno, hauxe gure Maurizia Leiturriaga. Haupa Maurizio oiua ez da bakarrik Mauriziaren aldarrikapena, baizik da aldarrikapen handiago bat, ez? Hori da, nitzako bai behintzat, histori hori entzun nuenean edo azalpen hori entzun nuenean, gero ez dakit benetan hori izan zen edo ez bere erantzuna, baina iruditu zitzaidan oso egokia gaur egun ere, nik uste emakume askok haupa Mauria, haupa Maurizia, haupa Inoa, haupa Olaia eta haupa danok esan behar diogula gure buruei animatzeko eta eszenatokietara igotzeko. Mauriziaz aparte, hemen Zeberion bada beste hainbat txoko interesgarri, eta horietako batera eramango dituzu orain elkarrizketa egitera, ez? Hori da, goazen iturri berezi batera, hor dago ur magikoa, sorginak edaten zuten ura, eta, danok sendatzeko balio dagoena. Goazen ba. Hitz pozo induekin izorratuta eguna, menpekotasuneko askatasuna. Ahoak itzita eta zilborrari begira, nahi gaituzte barrurantz begira laguna. Hemen bildu gara Zeberioko paraje eder honetan, aitzaki hartuta, argitaratu berri duzun, Parentesiak izeneko diskoa, hemen daukagun disko bikain hau, baina hau da zure azkeneko emaitza, baina aurretik badira hainbat urte musika jotzen, musika egiten eta musika sortzen, ez? Goazen pixkat atzera, gero berriz gaur egunera etortzeko. Bai, egia esan nik datekin eta oso txarra naiz, beraz ez dakit ezatin zehazki zenbat urte, baina bai, hainbat proiektutan egon naiz, hasiera baten apurka taldean, gero Sirokarekin, gero Hutsarekin aldi berean, gero Kintxukori proiektua etorri izan be bai, eta tarteka ere kolaborazioak eta beste proiektu eta saltza batzuetan egon naiz. Eta hau da nire 12. diskoa, baina lehenengoa Maria Ribero izenarekin. Beraz bai, urte batzuk ja saltza honetan. Oso atzera joan gabe, azken urteetan konpartitu dituzu hutsa egitasmoa, orain dela gutxi hemen zenutela azkeneko emanaldia Irizekin batera. Eta Siroka taldea, goi izan dira agian zure azken urteetako zutabe nagusiak, ez? Bai, ikuste izan direla nire bi talde printzipalak edo garrantzitsuenak. Bakoitzakin 5 disko atera ditut, orduan ja ibilbide luzea egin dugu eta kontzertu asko egin ditugu. Eta izan dira nire irakasleak be bai. Nik asko ikasiot bai Sirokan eta baita Hutsan ere. Oso talde ezberdinak dira, bata rock and rolla da eta bestea da akustikoa. Baina horregatik, nik uste oso garrantzitsuak izan direla biak, eta biak izan dutela garrantzia, gaur egun naizen hori osatzeko edo. Aipatu duzu ez, agian Sirokan erritmo azkarragoak eta roka base ritmiko potente bat, gitarrak eta zura hotsa frentean. Hutsan berriz, giro akustikoagoak agian gaur zure proiektuan egiten duzunaren antza gehiagorekin, ez? Hori da. Hala ere Sirokan ikuste asko aldatu dela, azkenengo diskoa ere oso ezberdina da, nahiz eta beste intentsitate bat, beste helburu bat dauka Siroka. Rock and rolla da eta zuzenekoak badira indartsuak eta hala agertzen gara. Hutsarekin aldi izan, intimoa, txikia, simplea zentzu honean, baina simplea, eta igual bai, honen antza gehiago dauka eta igual hori izan zen hasiera, nolabait hor topatu nun bide bat eta jarraitu izan dut.
Hemen aurkezten ari garen disko hau da, zure izenean argitaratu duzun lehen diskoa, Maria Riveroren izenean, aurretik egon zan Kintxukoroi izeneko egitasmoa, zu zinela ere protagonista pixkat nagusia, naiz eta banda bat ondoan izan, zergatik aldaketa hori proiektu horretatik pauso bat gehiago eman eta zure izenean kaleratzea disko hau? Nik uste izan dela oso prozesu luzea, baina aldi berean nik logikoa ikusten dut, ez? Osea, urte guzti hauetan joan izan naiz pausoak emoten, banda baten atzean egotetik bikote akustikora, bikote akustikotik bakarkako proiektuak Kintxukoroi izana, baina bakarkako proiektua zan baino ez zeukan nire izena, kolaborazio ezberdinak, Mark Jordanekin, ekoizle katalanarekin lan EP labur hori atera nun, bueno, nik uste hor badaudela nahastuta gauza asko. Batetik pertsonalean, emondala urte guzti hauetan alduntze prozesu bat, eta ni neure burua musikari bezala hartu dut, hori asko kostatu zait. Behar nuelako aitortza bat, bilatzen dengolako aitortza hori, eta azkenean aitortza hori ni neure buruari eman behar nion, eta ez kanpotik jaso, baina bueno, hor dakagun borroka bat da musikariok, eta emakume musikariok are gehiago esango nuke, ez? Eta orduan, izan da prozesu natural bat. Kintxukoroi sortu nuenean, nahi nun bakarkako proiektu bat sortu, baina nengoen hor, bueno, jarriko dio Kintxukoroi kontzeptua ere uste dut oso egokia zalako momentu horretan, eta oso ondo irudikatzen zuen zeintzan nire prozesua edo nire momentua, baina oraingo honetan esan nunez, ja Maria da, Maria izan behar du, Maria nire izena egon behar da hor, azkenean nire lana da horatzean eta nire erabakiak dira bai. Orduan atzera begira jartzen naizenean ikusten dut, bueno, apur bat prozesu natural bezala eta erronka ezberdinei aurre egiteko prozesu bat bai. Egiten ditugu tartean dagoenari kasu egiteko. Imaginatzen dut Sirokan deno artean konposatzen ez dutela, hutsan ere eriz eta zure artean egiten zenitun, diskoa goitik bera, ez du konposatu izan da musikalki lehenengo ideia behintzat? Oso antzekoa da abia puntua. Nik normalean bai Sirokan da baitan utxan egiten nuen eta egiten dudana zan, da melodia ezurdura sortu, ez? Melodia eta letrak kasu batzuetan. Eta gero adibidez Sirokarekin, bandan moldatzen dugu kanta. Kontua da erabakien kontua. Sirokan ez dut bakarrik erabakitzen nik zelan joango den kanta, ez? Hemetik edo hortik. Hor erabaki kolektiboa eta edo utxan adibidez, eriz eta bion arteko elkarrizketa bat zan, eta bueno, kasu hontan erabakiak nireak dira guztiz. Zer bai, zer ez eta nola, eta nik uste hor aldatzen duena hori da, azkenean egia da nik talde horietan ez nazela egon bakarrik abeslari bezala, nik produzitu izan dut, konposatu izan dut, eta abia puntua normalean, salbuespenak daude, baina normalean nire melodiak izan dira ia gehienetan. Orduan, abia puntua berdina da, baina prozesua edo erabakitze hori, kasu hontan erabaki nun nirea izan behar zara, nire erabakiak izan behar zirela. Nik beti abeslari ikusi izan zaitut, gitarra eskuan ere eta pianoa ere. Pianoa eta gitarratik sortu dira diskonetako kantuak, o besterako tresnak erabili dituzu, o non dago abia puntua? Abia puntua normalean da, nire lan egiteko konposatzeko prozesua da lehenengo letra, eta behin letra eukita orduan zentzu ematen diot, baina nitzako gitarra edo pianoak badira melodiak sortzeko instrumentuak lagun dituala, baina ni ez naiz gitar jolea, ez dut neure burua ikusten gitar jole bezala edo piano jole bezala. Nik egia da nire burua gehiago abeslari bezala ikusten dudala, uste dudalak igual dala nire ahotzik, nire tresnarik potenteena ahotsa, edo hala ikusten dut nik. Orduan, normalean prozesua da konposatzeko letra euki, ikusi zer esaten duen letra eta ze zentzu eman nahi diodan horri, eta batzutan gitarra eta beste batzutan pianoa hartuta, hor hasten naiz akorde batzuk jotzen eta hortik gainetik melodiak sortzen ditut. Eta konposatze prozesuak dira oso bapatean ateratzen zaizkit melodiak. Nik beti esaten dut dela botak egitea bezala, bapatean ateratzen zait kantu bat,
normalean kantu hori sortu, gorde, eta gero, igual hurrengo gunean, lotan utzi, hurrengo gunean entzun, eta esan, bueno, hau balio du edo ez du balio. Eta orduan ja bai konponketak egin, eta apur bat mimatu. Beraz, Arima bideoklipan ikusten da argiki, nola da zure konposaketa era ez, papel zuri bat, zirriborro batzuk, ideia batzuk jun idazten, eta ideia horren gainean musika egiten, papera utzi, berri sortu, horrela ez? Bai, zoramena. Bai, bideoklipan ikuste oso ondo gina dagoela, hor Luis Bilek ere lan handia egin zuen, da nirekin egin zuen gidoia. Bai, hor agertzen da Maria sormen prozesu baten. Eta, bueno, Maria eta jende asko nik uste identifikatu sentitu dela, ez? Zelan, abiatzen zara idei batetik, hor garatzen duzu letra, gero esaten duzu, bueno, ez, mierda bat da ez dut nahi, baina bat esaten duzu, igual, bai, balio du, ez? Eta orduan berreskuratzen duzu, sortzen duzu zeo zer gehiago, zenbat buelta ematen ditugun, bukaerako kantura heltzeko, ez? Eta, bai, nik uste hor, bideoklipan agertzen dana, dela Maria sormen prozesuan. Disko honetan badira zenbait izen importanteo, behintzat aipatu barrezkoak. Lehenengoa esango nuke, Jagor Matxea, zurekin batera, zure zirriborroetatik musika sortzen lagundu dizuna, grabatzen, eta sorkuntza lanean ez, baino garapen lanean oso importantea ez. Bai, nik beti esaten dut, elkarrizketa guztietan, hau diskoa nirea dela eta Jagobarena bai badala. Gau, nik Jagobari bialtzen dizkion kantuak biluzik, nik holan irudikatzen dut beti, kantua esurdura biluzik eta berak modisto lanak egin ditu, jantzi ditu. Azkenean hasiera baten, prozesua holan zan, nik bidali esurdura, berak proposamen bat bueltan, da nik gero zuzenketak eta pixkanaka, joan gara, nik uste estilo bat lortu dugula edo joan garela bide batetik, biok batera. Diskoa berez ere barrundik esango nuke nahiko garbia dela, ez? Instrumentazio askorik ez dago, kantuak exigitzen duten minimo hori badute, eta gaur egun bizigaren garai teknologiko hauetan askotan gehiegizko konponketak badira, biolinak, trompetak eta bestelako mila instrumento, hemen ahotsa da nagusi, kantu guztietan, gitarrak badaude hor azpitik eta nahiko nabarmen, piano ere badago, eta kanturen batean, bajo elektrikoa, bateria base batzuk bai, eta gitarraren bat, baino gehiena ahotsa eta gitarra hor dago, ez? Bai, hori izan nire helburua azkenean, esan duan bezala, nik uste Maria ahotsa dela gehien bat, ez? Hori baino gehiago ere naiz, musikaria naiz, baina esan dut hori dela nire tresnarik baliotzuena, eta norbait igual pentsatzen baldin badua Maria Rivero zer egin alduen, nik uste hor ahotsa dagoela, ez? Eta nik nahi nun ere, diskoan hori nabarmendu nola bait. Eta instrumentazioa egon badago, baina hasiera baten, Jagobarekin prozesu horretan, hasiera baten talka hor egon zan. Berak instrumentazio bat bidali, eta nik beti bilustu eta tendentzia hori daukat. Baina uste dut hori izan behar zuela, ez? Eta azkenean nahi nun ahotsa nabarmendu. Hori dalako garrantzitsuena da niretzat. Abesteko, ezinbestekoa dira letrak. Kasu honetan, zuk idatzi dituzu diskoko hitz guztiak, badago Diona kanta ere, aurretik ere plazaratu zenula oso berezia dela. Besteak sortzeko abia puntu bat egon da, o kantu bakoitza historia bat da eta mundu bat da?
kantu bakoitza histori bat da, eta mundu bat da, eta momentu ezberdinetan sortu ditut. Esango nuke, aman komunean igual, barrura begira jarri naizela, baina ez Zilborrera. Zen azkenean kontu pertsonaletaz ari naiz, baina kontu pertsonaletaz ari banaiz ere kolektiboetaz ari naiz, hau da, dana nahazten dela. Baina bai gehiago igual jarri naizela, nire burua zalantzan jartzen, o beste hitzak beste bide batetik doaz. Igual zirokan beste aldarrikapen batzuk ditugu, edo beste kontuetaz hitz egin dut beste batzuetan, eta oraingoan jarri naiz gehiago, barrura begira, baina esan dudan bezala ez Zilborrera, ez modu berekoian edo nire historia kontatzen, baizik eta nire barruko zalantzak eta talka horiek kantu bihurtzen. Érase una vez una niña cabezota, una joven periodista, una loca maravillosa. Érase una vez la más fuerte de las hadas, la de la sonrisa eterna, la de te doy todo por nada. Érase una vez la que se enfrentó a sus miedos, la que ganó las batallas, enseñándonos sin decir nada. Érase una vez la que sigue entre nosotras, la que me enseñó a crecer, la que me enseñó a perder. Zure izenan dator disko hau, Jago Ormatxa aipatu dugu, baina badira disko honetan beste 3 izeni importante, 3 kolaborazio, bat Iker Laurobarena, ahotsetan, Zurin Hidalgo ere ahotsetan, eta Miguel de la Rosa ere ahotsetan, 3 kolaborazio polit eta interesgarri, ez? Bai, eta bakoitza badauka bere mundua edo bere zergatia, ez? Baina, laburbilduz esango nuke 3 direla lagunak, modu baten edo besten, eta mirestan ditut, bai, musikari bezala. Eta, Miguel de la Rosaren kasuan adibidez, Miguel de la Rosa kubatarra da, gure laguna da, hainbatetan ona etorri da. Hemen egon behartzan, eta ezin izan da etorri. Eta aprobetxatu nuen, iaz udan hemen zegoela, kantu hau geneukan, eta detxo badakagu YouTubeen grabatuta olako bideo bat, hemendik Zeberiotik, oin dela 2 urte edo 3 urte, eta nahi izan nuen errekuperatu kantu hori eta berarekin sortu estudioko bertsio polit bat. Eta nik uste Miguelen ahotsa dela ikaragarri polita eta nitzako oso kolaborazio berezia da. Asko Gainera euskaraz ere kantatzen du zati bat eta polite egiten du, ez? Bai, kostatu zitzaion, elikaxen ezaten du. Bai, oso polita. Ondo, bestetik Zurin Hidalgo, oso bezalari ezaguna gurean, Esian taldean ibiltzen da bera, eta agian izan daiteke diskoko kanturik azkarrena o pixka bat martxa egido daukena, bere zatia dago, zure zatia eta gero biak elkarrekin. Bai, Zurinaren kolaborazioa da, Zurinan nire lagun mina da. Egia da musika mundutik ezagutzen garela, baina gure harremana pertsonala izan dela gehiago, eta oso polita, oso sanoa, oso pixkanaka egin dugun harremana. Eta nahi nun hori, bion arteko energia positibo hori agertzea diskoan, eta nahi nun bera ere nire ondoan egotea, eta oso posit daude, oso kantu berezia da biontzako, eta behintzat daukagu zer musikala gurea, biona ez, eta bai oso berezia. Azken kolaborazioa berriz, Iker Laurobarena, bere ere gauza oso interesgarriak egiten ari da bere bakarkako bidean, urteak atzerain bat musika egitasmotan ibilia, Izarroren ondoan, beste 1000 saltxetan sartua eta hots politaz gainera kantu horretan, ez? Bai, nik Iker asko miresten dut, uste dut dagoela, Euskal Herrian dagoen nire iritziz musikaririk borobilena badala Iker, eta asko miresten dut, eta bere lanak, oso jarraitzaile suitsua naiz. Eta bai, nahi izan nun bera diskoan egotea, bere ahotsa asko gustatzen zaidalako, bere kantatzeko modua, bere egoteko modua, eta musikari bezala miresten dudalako. Oso, Maria, orduan azken finean ikusi behar dena da parentesi artean dagoen hori, konturatzeko zer dagoen orokorrean, ez? Hori da. Hori da kontzeptua, diskoaren kontzeptua. Hori da. Parentesi artean dauzen testuak, ez dira printzipalak,
baina batzutan ez badituzu irakurtzen osotasunaz duzu ondo ulertuko. Eta, bueno, hori pentsatu nun zala nire diskoa bai. Agian jendeak ez badu diskoa entzuten, ez nahu ondo ezagutuko edo ondo ulertuko, eta bueno, kontzeptu horrekin geratu nintzen, baina parentesiaren kontzeptua niri oso poetikoa iruditzen zait, oso polita. Gu gozatugu diskoa entzuten, gaur da eskuartean dudan lehen aldia, sarean entzun dugulako orain artean, eta bueno, noizbait iritsiko da zuzenean jotzeko aukera, eta bertan ere ikusteko aukera izango dugu, eta bitartean eskerrik asko gurean izateagatik, eta jarri dezagun bidea egiten alden bezala. Hori da, eskerrik asko.